Azaroaren 25 emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna da eta hori dela eta Bermeoko Lameran hainbat ekintza burutu dituzte. Bermeoko udalaren aldetik, Aritxabaro alkateak udal talde guztiek aho batez onartutako adierazpen instituzionala irakurri du. Indarkeria matxistaren biktimei erreparaziorako tokiko ekintzak. Azaruen 25 emakumeen kontrako indarkerize desagerratarazteko nazioarteko eguna dela eta indarkeria mota honen egitura izakerie nabarmentzen dugu. Eta geure konpromisoa agertu gere dugu emakumeen kontrako indarkeriarik bako gizarte bat eraikitzeko. Era berien, nazioarteko esparru juridikuegaz bat etorritze, berresten dugu beharrezko edala ekintzak proposatutie eskuartzien alor guztietan, bai prebentzioen, bai detekzioen, bai atentzioen, babesien, koordinazioen eta justizien, arreta berezize ipinitze biktimei eta bizirik atara dizen personen erreparazioe emotien. Biktimei erreparaziorako printzipioek, beragaz dakar biktimek eskubide urraketa bizi aurreko egoerara lengoratuteko beharrezkoet izen ekintzek martxan imitzie. Indarkeri matxistaren biktimen kasuen, helburutzet hartzen da biktimen bizi baldintzak funtzien hobetutie, urratutako eskubidiengatik erreparazioez jasota eta eragindako minetik berrezarritze. Era berien, empoderamiento prozesue bultzatu bide, indarkeri egoerari aurre egiteko gaitasune eta autonomize indartu daizien. Tokiko gobernuok, hau da, udalok, biktimei arreta eskaintzeko arluen aitortute dako guzen erantzukizun eta eskumena geure gain hartzen dugu Bermeoko udalien be. Geure herri eta irizetan, indarkeria matxistie jasoten daben emakumien gandik hurbilen gauzen erakundie garizelakon. Politikarizen eta teknikarizen bultzada koordinatu egaz. Tokiko erakundien eskuartzie funtsezkoe da erreparateko prozesu honetan, komunidadeko bizitza berrezartzen lagunduteko eta biktimei erreparazio publiko eta soziala emoteko. Indarkeri matxisten biktimen eta bertatik bizirik atera dizen personan ingururik hurbilenien. Bermeoko udaletik, urrengoko puntu honek kontuten hartunde, konpromiso politikuek beteteko lan egin gure dugu. Eta horren bidez, indarkeri matxistaren modu guztizek desagertarazten lagundu gure dugu. Herri honek ez dagoelakon onartzen ezelako indarkeririk. Herri hau bat eginda dagoelakon kasu guzti honetan, eta herri honen indarra erabiliko dugulakon behin eta barriz esateko eraso matxistarik ez dugula onartuko. Biktimen eskubidiek arreta prozesu osuen erdigunien iminitze, euren beharrizan eta eskarizei erantzunez eta arreta emonez lanengo dugu. Langile eta zerbitzu espezializatu eta kualifikau ekokintze, erreparazioen ikusmoldetik ikuspegi feministe bategaz. Erreparaziorako eta empoderamientoko eskuartze prozesu guztietan, gestio eta azkartasune bermatuteko lanengo dugu. Tartien sartundako erakunde guztiekaz koordinatute, arreta eta erreparaziorako baliabidiek egituratuteko, indarkeri matxisten biktimen egoera erabat lengoratuko dela eta urratutako eskubidie berrazarriko direla garantizeteko. Tokiko emakumien alkartiekaz modu estuen lankidetzan lanengo dugu, berdintasun politikak eta ekintzak diseineteko, biktimei eta hortik bizirik atera dizen personei arreta eta erreparazioe emoteko. Eta era berien, bermiotar guztizei deibet eitzen txagu, gaurko egunez antolatuko dizen salaketa eta aldarrikapen ekintza guztizetan modu aktibuen parte hartuteko. Gaur eta 365 egunez, herri honetan ez dugu onartzen ezelako indarkeria matxistarik. Mila esker. Adierazpen instituzionalaren ostean Errosape emakumeen elkarteko kideek hartu dute hitza. Errosapekok aurten ere Andraskoenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko protestara batu nahi dugu eta azaroaren 25ean horren aldarrikapena egingo dugu. Munduan ez dago indarkeria mota hau jasaten ez duen herrialderik eta munduan dauden milaka eta milaka ahotsekin batera aldarri egin gura dugu gizarte justu, berdintasunezko eta indarkeriari bakoa lortzeko.
Indarkeriaren aurpegi guztiak gaitzetsi eta baztertu gura ditugu, eta beste erakunde edo elkarte batzuen helburuekin bat egiten dugu. Esaterako, andrazko eta neskatila guztien aurkako diskriminazio mota guztiak amaitzea mundu osoan. Arlo publiko eta pribatuan dauden andrazko eta neskatilenganako indarkeria mota guztiak amaitzea. Baita pertsonen salerosketa eta sexu esplotazioa, zein edo zein motatako esplotazioa ere. Umeenganako neska zein mutil torturak amaitzea. Jardute kaltegarri guztiak amaitzea, hala nola umeen eskontzak, goiztiarrak eta behartutakoak, eta baita andrazkoen genitalen mutilazioa ere, eta mundu osoko heriotzak tasa nabarmen murriztea. Aurten, Espainian, 150.000 andrazko baino gehiagori egin diote eraso. Euren bikotekideek edo bikotekide izandakoek. 51 eragiketa egon dira, eta guztia hau andrazkoa izatearren baino ez. Eta 2003 urtetik ona, krimen mota honi buruzko datua jasotzen hasi zenetik, 1000 hilketa baino gehiago egon dira. Feminizidioa andrazkoenganako indarkeriaren adierazpenik krudelena da. Andrazkoen aurkako eta emetasunak adierazten duen guztierenganako gorrotozko krimena da. Beraz, gizartearen arazo moduan hartu behar da. Andrazko guztien eskaubide eta askatasuna mehatxatzen duena. Berdin dio biktimaren lanbidea, ikasketa maila ekonomikoa, naziotasuna edo jatorri etnikoa zein den. Feminizidioa indarkeri guztien multzokatzea da, parkatu. Gaur, arazoaren 25 honetan, andrazko guztiotasun maila batera baztertzen gaituzten gehiagizkiorik eta berdintasunik gabeko jarrerak aldatuko dituzten gizarte mailako aldaketa bat eskatu nahi dugu. Gizartean, orokorrean dituen eremu desberdinetan, laneko, ekonomikoa, politikoa, komunikabideetako zientzia arlokoa, laguntasunaren kultura ezarri behar da. Berdintsuagoa izan den gizarte eredua sortuta, zeinetan pertsona guztiok aukera berdinak izango ditugun, jaiotzean egokitu izan zaigun, sexua zein den axolabarik. Eskerrik asko. Azkenik, herriko ikasketa zentru ezberdinen txanda izan da. Ikasleek prestatutako adierazpen eta bertsoen ostean, argazki erraldoi batekin bukatu dute ekitaldia.